Ongi etorri Antzuolara ikusentzuleok, minutu gutxi barru hasiko da urteko lehenengo mendi lasterketa Debagoienean, Antzuolako 8.000 lasterketa. Armaiatik berezia prestatu dugu zuendako. Zelako sentsazioak lasterketako? Bueno, ondo ez, goguekin Antzuolara beti tortzia posgarrixa eta goguekin, abesola dago errekortidua. Ez da lehengo aldia da, edo errepikatzen zabizen? Justo indala urte eta zintzen, osea, hau lehen bigarren aldixa hemen Antzuolan. Helburua hobetzea burtxo bat, Helburua hobetzea, bai. Bueno, pixka nerviosa momentu honetan, bai, urduri, baina bueno, lehenengo aldixa ditzen duten, orduan gogoak behintzat. Eta ondo esnatuta, gorputza ondo? Bueno, ikusiko guazten ganean, momentu zai. Ondo, goguekin, giro hona ikeu eta probatzeko goguekin. Lehenengo aldia 8.000-en edo? Aurten bigarrena izangoa, aurreko urtean indun da guztu bintzean zeon ambientia eta esan, saiatu berga errepetikatzen. Uri pixkatin da, así que pixka lokatzuta egonga, así que ondo pasatzeko eguna. Lehenengo aldiz 8.000-en edo? Ez, bigarrena. Helburua hobetzea zure marka edo? Ez gato zain ondo aurrekoa moduan, así que sagoko gea disfrutatzen gutxienez. Bueno, hemen gogotxu egisa esan, herrixan olako ekintza bada honean ez gogoa beti eukitzen da. Behar baino gutxitxo entrenauta gatzaz, baina bueno, hasita bukatzeko lain pentsatzo baiet. Zelako sentsazioa? Ontsa punta no, así que etzaiat. Enaban, asmo irtetza baino, giro harra hola eta gero egun handia hemen. Kontzertu da eta... Lehenengo aldiz 8.000-en edo? Bai, lehena. Baina bueno, gogotxu. Pixkat urduri, baina bueno, posi, gogotxu. Lehenengo aldiz Antzuolan hemen? Lehenengo aldiz Antzuolan, ikusitxabaka karreria, baina inda inoiz. Lehenengo aldiz Antzuolako 8.000-en? Ez, horren dela 6 urte nagoen, bai. Eta zein da helburua? Helburua bukatzia osorik, gazen bezala, eta, bueno, ondo pasako, disfrutau, ez dakit. Sentsazio honekin, ez? Beti haukotzu zalantza hori zela erantzungo da bene gorputzak, baina, bueno, pixkanaka bagoia aurrera, urteko lehenengo dortzala, eta, bueno, iartze irtetzen dan. Urduri txonator. Urduri, bai, lehenengo aldixe izango da, eta urduri nator. Baina, bueno, gogoz, Zautzen duzu ibilbidea? Bai, naban aurreko igandian, bai, taldetxo batekin, eta bai, hankaluzeko taldiakin, emakumeen artean ingiluan, da horri esker. Bai, entrenatzen ibili naiz, así que aber guain ze maitzateatzen dian. Lokazteko prest egongo zara, ez da? Bai, hori bai, aurrekon buelta egin genuen eta lokaz desente dago lehenengo tramon, así que, baina, bueno, zikintzeko prest. Zelan egongo da, ibilbidearen egoera, lokatza eta? Lokaztuta egongo da, aurreko hastien baten bat egon zan, eta ja lokatza eguen, eta gaurko eurixaz, handiokan lokaztuta egongo da, baina tranqui hartu bidonik, beraz lasai. Gorputzek esango daun, zelan helduko garen, da tranquil. Zoratu barik, ire bastera askatoz, ez? Ze helburu jarri duzu gaurko? Disfrutetia ondo itxia karreria, ez dagotola denporaz eta helburuik lehenengo kaldixan Antzuolan atorrela, eta ondo itxia, disfrutetia, eta asko ez erortzia ze lokatza hundia. Horreneko aldie, bai. Beste materen nahi izan baina dosari gabe gau nintzen, gero izurrota hona naiz, eta bai, aspaldiko partez da hemen irtera nengo naiz. Ibilbidea zautzen duzu? Bai, aurreko azten egon nintzen hemen ikusten, eta espero, eta azte honetan pixka lehortu izan atze hori egin zen, baina lehenko azte bastante gaizkizan, uste esan diate hobetu dala zerbait, baina bueno, ikusiko dugu. Korrika itxera eta laguntzera lagun bati, bai. Bai, eta? Gozatzera, bai. Hori da, intentzioa da hori. Ondo hasi eta hobeto bukatu. Bueno, ze moduzko sentsazioekin zata? Ondo, posik. Disfrutetako gogoekin. Gorputza aktibe eta ja ondo berotuta? Ez, aproberandu nabil, baina, bueno, ondo, zimaz, tranquil. Alik eta karrera honen haitxia, sensazioak aber laguntzen da den, eta, referentzian mugan rekorra hor dago, baina ikusiko, zelako terrenua da hon da zelako sensazioan. Antzuolako 8.000-en 12. edizioko irteera puntua
Jende multzo horretatik 264 lagunek lortu zuten zapatuan ibilbidea betetzea 8.000 egitea, eta horien guztien artean azkarrenak Ibai Larrea Antzuolarra eta Garasi Abasolo Aretxabaletarra izan ziren. Horra Larrea hain zuzen ere, haren aurretik Aitor Ajuria garaipenerako beste favoritoetako bat, gatzagar bat eta Antzuolar bat zein baino zein gehiago. Eta hirugarren postuan, Iazko irabazlea Inigo Alzola Arrasatearra. Atzetik laugarren postuan, beste larreatar bat zetorren Aimar kasu hontan, baina emakumezkoen borroka honetara etorriko gara, Botoko Anoa postuan gaude eta hor ikusi dugu Garasi Abasolo lehenengo postuan pasatzen, eta haren atzetik gertu Miren Bastida Azpeitiarra, bi horien artean egontzen garaipenaren leia, eta hirugarren postu hontan Antzuolar bat, Ainize Lizarralde podiumera igo zen korrikalaria. Horren bestez, bi Antzuolar izan ditugu podiumean, gizonezkotan Ibai Larreak lasterketa irabazi duelako eta emakumezkotan Ainize Lizarralde hirugarren postuan. Eta horra, Irimoko gurutzera bidian Aitor Ajuria erritmoa jartzen, eta atzetik Ibai Larrea jarraika. Ez zeuden horre 3 metro bi korrikalari horien artean, indarrak neurtzea horre garrantzitsua izaten da, betekada esartzeko. Iaz baino lasaixeago lasterketa hasi zuena Inigo Alzola izan zen, hirugarren etorriko da bi hauen atzetik, eta kontua da Alzolak iaz lasterketa ordu bat 4 minutu eta 29 segundotan egin zuela, nahikoa izan zuen denbora hori lasterketa irabazteko, zapatuan iaz baino 3 segundu azkarragoa izan zen Arrasatearra, sasoi honean dago horrenbestez Alzola, baina kontua da bi hauek areta indartsuago daudela. Izan be, errekorra ondu du Ibai Larreak, aurreko bi ediziotan, iazkoa ez, baina aurrekoetan Larreak irabazi zuen eta 2023an gainera errekorra ezarri zuen, horra Alzola atzekoen erreferentzia eske, 2023an ordu bete eta 53 segundotan geratu zuen Ibai Larreak erlojua, eta zapatuan 30 segundu jan zizkion marka horri. Horra Aimar Larrea, Ibai Larrearen anaia. Aste barruan, Ibai Larreari errekorraren jabeari ere galdetu genion ia errekorra ontzea posible zen, zail ikusten zuen zirkuitu horretan azkarragoa non izan zitekeen pentsatzen nahikoa lan, balortu du ordu bat eta 24 minututan geratu zuelako erlojua. Larreak zapatuan. Jokin Etxabe irudiotan 7 zenbakidun dortsalarekin, 5. postuan zailkatu zen Jokin, neurri handi batean Irimoko gurutzera iritsi zen orden hori errespetatu egin zen neurri handian hasierako 10 zailkatuen artean, haren atzetik 59 zenbakidun dortsalarekin anaia, Beñat Etxabe 7. zailkatu zena. Ordu bat eta 7 minutuko denbora eginda irudiotan Arrasatear bat. Asier Azkarate 16 zenbakiarekin, 10 honenen artean zailkatu zen 8. eta Iker Agirregabiria 3 zenbakidune dortsalarekin 15. izan zen Agirregabiria, eta aurrealdean ibili ziren beste bi Arrasatear, Ibon Delgado 23. izan zen eta 10. zailkatu zen Andoni Helduaien. Beñat Guridi Oñatiarra Baloñamendiko elastikoarekin, mendi lasterketetan txirrindulari oi asko ikusten ditugu, baina futbol jokalari oiak ere bai, orain arte Mondrako kapitain izan berri den Aiti irudiotan, Aitor Azkaratea Arrasatearra, eta ona hemen benetako borroka, emakumezkoen lasterketako borroka, Garasi Abasolo eta Miren Bastida, ia gurutzean, horra azkenengo 20 metroak egiten, Irimoko gurutzera iristeko, horra antolaketa taldeko kideak, horra lasterketa korrikalariak animatzen ari ziren. Herritarrak bi korrikalari hauek animatzen, Garasi Abasolo eta Miren Bastida diogu moduan lehenengo 7 kilometroak bete eta elkarrekin iritsi ziren gurutzera, hortik tontorrera beste kilometro erdi egongo da, eta euren atzetik Ainize Lizarralde ikustea geratzen zen, segituan ikusiko duguna, bereziki herrikideen txaloak jasotzen, horra Ainize Lizarralde lasterketa aurretik aitortu zigun aurrean ibiltzeko borrokan ez, baina lasterketa egiteko moduan bazegoela, ez zuela bereziki Antzolako 8.000 ondo prestatu, bada pentsa askorik entrenatu barik podiumera igotzeko kapaz izan baldin bada,
ea datorren urtean denbora gehiago eskenita, aurrerago ikusten dugun. Egia da, lehenengo eta bigarren postuengatik borroka horretan, Garaziren eta Mirenen arteko borroka horretan, segundu gutxitako aldea egontzela, 30 bat segundutara etzen iritsi Garazia Basoloren abantaila, eta Ainize 5 bat minutu geroago helmugaratu zela, horren bestez hor egon zen koska, lehenengo bi sailkatuen eta hirugarrenaren artean, eta etor gaitezen lasterketa burura horra gizonezkoen lehiara Aitor Ajuriak aurretik jarraitzen zuen Ibai Larrea ondo estutzen. Larreak berak helmugan aitortu moduan, zapatuan errekorra egin izanaren merituaren zati handi bat Aitor Ajuriarena izan zela adirazi zuen, behetik gorako bidean onena ematera derrigortu zuelako, estutu egin zuelako eta zelan gainera, Ajuriak tramu batzuetan 10 bat segundutako abantaila ere izan zuen, baina goitik berakoan Larreak gaur egun ez du kontrariorik eta hortxe irabazi zuen lasterketa. Inigo Alzola eta Aimar Larrea ikusi ditugu, iazko irabazleak aurten podiuma egin duen Inigo Alzolak aitortu zuen lasterketa ondoren, jakin bazekiela aurreko biak sasoi puntu hobean zirela eta beti gorako lanetan, etzeukala zentzua hondirik arekin batera joateak eta lasterketa iaia bakarrik egin zuen, bere ritmoa jarrita eta diogun moduan 3 segundu azkarragoa, iaz baino 3 segundu azkarragoa, eta poliki-poliki 10 honenen artean sailkatu zirenak ikusten ari gara. 4. izan zelako Aimar Larrea, 5. Jokin Etxabe, 6. Beñat Ibañez, 7. Beñat Etxabe, 8. Andoni Azkarate, 9. Ibon Badiola eta 10. Andoni Helduaien, Irimoko tontorra atzean utzita meakarako bidean, tarte gora beratxua da hori, aurre ikusi baino lokatzara gutxiago zegoen, bezperan euria bota zuen, joan den aste osoan eguraldi oso ona egindu, eta etzekiten korrikalariek oso garbi zerekin egingo zuten hor goian topo, baina ikusten danagatik, hor goialde hortan etzen lokatzara askorik pilatu, beherago berriz bai, beherago bazegoen tarte batzuetan lokatzara, horra 46 zenbakidun dortxalarekin Iker Arkauz oinatiarra, kanpotik etortzen da jendea, baina bereziki Antzolako 8.000-tan, Debagoiendarrak eta Goierriko korrikalariak batzen dira, naiz eta diogun moduan urrunagotik ere etortzen diren parte hartzaileak. Goazen emakumezkoen borrokarekin, goazen emakumezkoen lasterketa burura, horra Garazia Basolo iazko irabazlea aurten osterare, txapela jantzi du, txapela defendatzea tokatzen zitzaion, eta lanak izan zituen atzean gaingainean izan zuelako 85 zenbakidun parte hartzailea Miren Bastida Azpeititik etorri zen, eta Ajuriak Larrearen garaipenari balioa eman bazion, Miren Bastidak beste horren beste egin zuen Garazia Basolorekin, estutu egin zutelako kasu bietan, bigarrenak lehenengoa, eta diogun moduan Garazia Basolo etzen segundu batean ere erlaxatu izan, helmugar arte egurrean joan zen 30 segundora izan zuelako azken metro horietan Miren Bastida. Bastida Azpeitiarra da, esan zuen lasterketako ibilbide osoa ezagutu ez, baina goialde horretan korrika ibilitakoa zela, datorren urtean osterare Antzolako 8.000-era etortzea erabakitzen baldin badu, ibilbideak ez du sekreturik izango. Hor konturatzen baldin bazarete tarte batzuetan lokatza gehiago ikusten zen, maila guztietako korrikalariak horren beste Antzolako 8.000-en distantzia polita du, ez da aurrekoen borrokara begira etortzen diren korrikalariendako soilik prestatutako lasterketa, naiz eta horiek izaten diren protagonista, eta kasu hontan horra Ibai Larrea ordurako Aitor Ajuria atzean utzita 10. kilometroa izango da hori mintegiko inguruetan, hor batzen da jende gehien ikusten dozuen moduan, lehen esan dugu Ibaiek Ajuria goitik berakoan utzi zuela atzean, baina goitik bera hasi aurretik Larreak erabaki zuen atzean joateaz nekatu zela, sufritzeaz nekatu zela, berak jarri bertzuela ondorengo kilometroetan erritmoa, eta ordurako Aitor Ajuria onenak eman da Larrearen atzetik, une batean lasterketa poltsikoratuko zuela ere uste izan zuen, baina Larrearen buruak klik egin zuen momentuan, aurre hartzea erabaki eta horra joan zen helmugara bidean. Horra Inigo Alzola, publikoaren txaloak jasotzen iazko txapelduna, segituan ikusiko duguna aldapagora honetan Garazi Abasolo izango da, eta hemendik jarraian Antzuolako plazara joango gara 14. kilometroa beteta, Ibai Larrea ikusiko dugu azkenengo metroetan, horra Antzuolarra ordurarte erlojuari begira, bazekien errekorra egiteko moduan zegoela, ordu bat 24 segunduko marka eginda,
aurreko markari 31 segundu janda, eta esan dugu, Ajuriak ondo estutu izanagatik eskertuta, horra, Ibai Larrea 3. Antzolako 8.000 lasterketan irabazle, eta horra, Aitor Ajuria honek ere zelako lasterketa egin zuen, ordu bat, minutu bat, eta 52 segunduko denbora eginda, Lehintz Gatzagakoa helmugan eta 3. Bi zenbakidun dortxalarekin. Inigo Alzola, iazko irabazlea, iaz baino 3 segundu azkarragoa eta ala ere aurten 3. Pentsa, bi horiek ze erritmo jarri zuten iaz baino lasterketa hobea eginda aurten 3. postuarekin konformatu behar izan zela. Aimar Larreak ere lasterketa borobila egin zuen. Honek ere badaki etxeko lasterketan podiumera igotzea zer den oraingoan ez du lortu, baina segundu batzuk marka hobetu zuen. Horra, 5. postuan Jokin Etxabe hau ere Antzolan protagonista izandakoa, 6. Beñat Ibañez, 7. Beñat Etxabe, Bergararra helmugan sartzen ikusi berri, eta joan gaitezen emakumezkoen irudietara, horra, Garazi Abasolo. Ordu bat, 23 minutu eta 51 segunduko denbora eginez. 2. urtez jarraian, Antzolan, Andre eta Jabe, eta ondo estututa neke sentsazioarekin berotu ederra hartu zuen hasieratik amairara, gain-gainean izan zuelako 95 zenbakidun Miren Bastida, bien arteko bezarka da. Ordu bat, 23 minutu 51 segundu, eta 28 segundura iritsi zen Miren Bastida Azpeitiarra, eta emakumezkoen podiuma osatzen, horra 269 dun zenbakiarekin Ainize Lizarralde Ugalde, ordu bat 30 minutu eta 57 segunduko marka egin. Bueno, bai, sorionak. Eskerrik asko. Bueno, esan dugu lasterketa horretik, ez da, berre errekor hori eta lortu duzu. Bai, ez dut erreza ikusi, gora usteote azkenengo urtean baino pixka polikitxo aldeuna izela. Ajuriak kriston egurre emundau goraka, txalotzeko hain daben igoeria, eta nik ustote hain igoera horregatik lortu dola. Gero bajada hona hain baina bai. Ajuriak estutu izanak ez dakit, errekorra lortzeko lagundu duzu? Bai, tramo batzutan zati 10-15 segundoko zazpitxea betara dozt, eta hori, beak ipinitxako ritmoatik azkarrixo ba. Nik ez dut uste bestela, ni bestela inugan hain fuerte gaur, nire aurretik oso errez junda, eta beak indako igoeriatik izen da, parte baten. Elmugora ikusten sartu zaitugu erlojuari begira hor etengabe hor eukindozu buruan, ez da? Bai, kalea jauna izenean da ikusi oten nien jagertu nebilela, baina hoxe, buruan hori neukan da dana emundot lortu ez. Zelan joan da lasterketa? Ondo, oso ondo egizio esan, ondo disfrutaute. Sentsazioak onak ziren aurretik? Bai, oso onak, eta hori ikusten bestiekin konparaute zelan, da ondo gustora, posik. Gaurkoan Ibaik egan indo, ezta? Bai, pentsetan du irabazi aldotxo guleo, baina zerixo ipintzen da nien, orduen ja ikusten du beste nivel baten dauela, eta baina ondo. Bueno, baina estutu indotzezu, Bai, aldan dana, momentu baten pentsetan eban igual, irabazteko aukeri eukiko nebala, baina olako baten arrapau dozte eta horri txioste, hankaz gora. Bueno, Inigo, zorionak. Bai, eskerrik asko. Zelan sentidu za ibilbidean? Oso ondo egisa esan. Aurten banekixen eneukela aurreko urteetako txispa berdina eta beste planteamendu batekin urtenaz. Utzi ditut juten Aitor eta Ibai, banekixalako egongo zela intratable eta ikusi da gero. Eta ni banere karreria eitzen. Atzetik aurrera eta egisa esan gozatzen. Aldo deneinien hemen egotia placer bada eta gozatzen. Gorantza egurrean joan dire beste biek, Bai, hasieratik, gainera laguna gara eta banekixen zein izango zen euren lasterketako plantamentua, eta nik banekixen urten eneukela erritmo hori behintzat hasierako zati horretan. Eta hori, planteau dut beste kontserbadore hau irtetia, eta nire lasterketa itxia. Ia aurrien petatzez hauien bata bestia ebakin burruka, baina ez da hola izen, eta hirugarrenakin oso pozik. Bueno, zorionak, zelan joan da lasterketea? Eskerrik asko, ondo, oso pozik. Egonaz hor Miren eskatekin orden bora zuen batera, baina, ondo, lokatze xente eta gustora. Ez dutu duzu azkenengo metroetan edo, ez da? Bai, bikarrera zuen gaur naukon kompetizioa naukon hor, baina, ondo. Orokorrean sentsazioak, Garazi? Ondo, pozik, ez dututa eta ezinien, baina pozik. Ez da egiten, supostatzen dut zutzako, irabazteak gaur hemen, Antzolan? Asko, niretzako politxa da, gainera etorri diaz gurasuak, familixia, eta oso pozik egitza esan da emozionauta. Zelan joan da lasterketa? Ondo, guztua, bai.
Bai, gutxi era, bueno, Irimoko 7 puntu hauek ezautzen ditun, baina bestela lehenengo aldiz niretzat karrera hau. Así que ondo, disfrutauta, así que gustoa. Garasi eta zuion zarete ia denpora osoan, ez? Horre leian? Bai, Irimo arte hortxe, baina gero ja aurre hartu dit, eta baina, bueno, ni nerikin gustoa, así que earki. Sentsazioekin eta gustora orduan. Bai, disfrutauta gerau da. Zelan bukatu duzu lasterketa? Ba, oso gustora egisa esan. Beti izaten da bukaeria ez dutzeko zea, eta egisa esan bastante gantxoakin bukatu du, baina, bueno, ondo, disfrutauta bintzat. Gantxoakin eta lokastuta, ez da? Lokastuta total, baina, bueno, gero zela bada zerekin kendu lokatza, ba, ondo, earki. Zelan joan da lasterketa? Gorra, bai, aldapa gorra zeuden da, sufriute. Da, lokatzak eragina izan dago, do? Horre beti, kontra izatea hori. Garrantzitsuna, zelan gelditu zera, sentsazioak eta? Adarki, kiston behotu hartute, baina guztua. Oso ondo, zoragarri. Espero baina hobeto, lehenko astian ordizin izan 6 egun pasa eta gaur hemen eta oso ondo. Gogorra, baina asko gozatuta. Lokastu zara edo? Asko. Bai, hori gaur karrera lokastu gabe bukatzen duna, imposible, ez dulako egin lasterketa. Lokatza asko zegoa, baina ondo. Errepikatzeko moduan? Bai, gustora, aspalditik ganeukan entzun da lasterketa hau, inoiz egin gabe gaur aurrenengua eta zoragarria, oso ona. Bueno, a ber, hasieratik ja pixka bat gogorra egin jat, hasieria oso gogorra da. Irimo arte aldapa asko eta aldapa gogorrak, eta bueno, horraino gogor, eta bueno, gero gorputzai buelta bat emundotzat, eta bueno, beraka estutu dut eta denporiak endu dotzat, así que bueno, bat berroitik bera, así que bueno, elgura lortuta. Bueno, zelan joan da lasterketa? Goruzkoan eixe esan ondo, beruzkoan ja kostau jata ailegatzea, luzia. Luze indatzu? Bai, nire karrera luziena, baina bueno, ondo. Bueno, sentsazio onak azkenean orduan. Goruzkoan bai, beruzkoan ja indar faltia. Zaki lehenengo lasterketa, urteko lehenengo mendi lasterketa da? Zuntzako? Bai, urteko lehenengoa eta luziena, osea que bastante ondo. Bueno, zelan joan da lasterketa? Bueno, ondo, bai. Bai. Esperotako modukoa edo? Bai, justo pentsatzen denpora, klabau. Así que, posik, bai. Sentsazio honekin bukatzea garrantzitsuna, ez da? Horea. Bueno, txandiotik etorri zarete, ez dakit errepikatzeko moduan antzolako lasterketa? Bai, ez dakit, bai, ondo gonda. Justo etorri gara 3, así que, posik. Lasterketa gogorra, baina bueno, gustora bukatu dugu eta denpora aurrek urtekoa baina apurtxu betu dut, así que posik. Bueno, orduen helburutxo bat bete duzu, ez da? Da, txikitxue, baina beti dago ondo lan betete da helburuek, así que gustora. Errepikatzeko moduko lasterketa? Bai, noski. Errepikatu ja eta espero barriro egitea, bai. Gustora eta sentsazio honekin orduan? Ondo, bai, lokatza basauen, jende pila bat orgoian, ambiente kristona, igual ditxak zorionez errespetatu dozku, ezin da gehiago eskatu oso ondo, bai. Aurrekoak gaurkoan askarri bili dira, ez da? Bai, Campeonato del Mundo izan da esaten dau jendiak eta holan da nivel asko zauen, bai. Bai, horrei beste liga baten dauz edo beste ritmo batzutan dauz, baina bueno, gu hor hasiera baten ikusi ditugu, gero saiatu gara apurua jarraitzen eta hor geratu da dana, baina ondo. Sentsazio onak? Bai, onak, egualdi politxauki dugu eta jendean animoekin ondo. Lokatza azkenean zer, onda? Bai, desente, igotzerakoan desente eta bajatzerakoan asko, baina bueno, txikindu eta listo. Isa esan, hori izan da bastante gogorra, kalambriekin pixka eta holat, baina, bueno, gustora azkenian. Buelta emon dutzezu kalambre hori? Bai. Hasieran igorian sobreto, baina gero, ja, hasiera izenian geisten eta holan, ja, paso jata pixka eta ahal izan dut bueltia emon eta gustora jeitxi. Gaur zelako maile egon da gaurko lasterketean, Buah, kristona, oso ona. Izan da nivela handiko lasterketia eta egisa izan lehenengo 50 artean lortu osartzia bisok, elgetakuak, urko eta bisok, osake gustora, oso gustora. A ber, lasterketa hau gogorra da, gero lokatza zeuan baitxa, azkenengo momentuan ezin zanin korrika. Baina, bueno, ondo, gozatuta. Lehen esan dute moduan, helburua gozatzia zan eta beteta. Azkenean, helburu zehatz barik eta gozatzera, ez da? Bai, alaxe da, bai. Jendearen animoak eta? Asko laguntzen dabe, bai, aldapetan, mintegiko aldapia, bete-beteta zeuan, erekin bakarrik igotzen zinan, bai. Oso ondo, eta gero helmugara bai iristian be, jendian animoak laguntzen dabe, bai. Bueno, zelan bukatu dugu lasterketa? Hanka itxura, baina, ondo. Lokatza asko eta oin festa, tokatzek? Gogorra, indatzu? Bai, gogorra. Baina politxe. Aminte hona, giro erra, ondo. Urrengo urterako badeko zu itzordu arduan? Bai, torriko baiu. Voltatuko, ja. Oso ondo, bai, gustora, bai. Eguraldi ederra, terrenua nahiko ondo zeuan,
eta lagunakin gozatzen mordo bat, así que ondo. Hori, ez da ikusi zaitu goin besarkatzen eta gozatu duzue? Asko, bai. Bueno, pizkat, bera igual sufritzen dau pizkat, baina bueno. Bukatu indau, ez dala utzi, ez?